abandonatuak kontatzen du ari berean txirikordatuta dauden 3 istorio. Lehenengoa Marioren istorioa da. Bera 1941ean konzentrazio esparru batean egon ondoren etxera itzultzen da trenez, eta estazioan zain dauka bere emaztea. Uste duenean bere zorra guztiak kitatuta dauzkala, emazteak esaten dio oinez bueltatu barrutela etxera, inork ez dakielako aske utzi dutenik eta are gutxiago itzuli denik. Eta Marioren eta Elena, bere emaztearen baitan, beldurra sortzen da. Mariok etxean egon beharko du, bigarren protagonistak bezala, Mirenek bezala. Izan ere, Miren heroinatik atera den emakumea da, eta bakarrik bizi da, gurasoek bakarrik bizitzera kondenatu dutelako. Horrela, ondo egoten denean etxera itzuliko delako. Eta bera, 1989ko urtezarrean, etxean bakarrik dago, gosez, eta kalera irtetzeko beldur da. Eta kalera egunero irtetzen dena, 3. protagonista da, Maider da. Maider gaur egungo emakume bada, 30 urte inguru ditu, eta gezurretan ibili da, eta gezurretan dabil. Marra imaginario bat sortu du, eta gezurra esan die bai amari eta baita lagunei ere. Lana duela eta bikotea duela. Lana badu, baina inork espero ez duen lan hori, eta bikotea ez du. Eta horribiliko da, marraren alde batean eta bestean, bestei gezurra esaten eta bere buruari gezurra sinestarazten. Eta 3 elkarrekin egongo dira orube berdinean eta gauza asko partekatuko dituzte.